Da zein bigu eta bandonik bertzutan da zuk zengo zu ba, nipe bertzutan da ez! Ez hazi... Ez dela bertzutan etxen da ordune preparauen behizeot numero batzuk. Ander likusik erakutzi iztenak. Ai ama, azkena etorritan dena, ai ama, honezkora amuma behizango zan. Onge ja bertzolatxik, hemen daz, nik nahi bazue bertzo bat botako ziot. Bai. Bakizu honek zelan kobretan da, Ba nik horren erdixan laurpen da. Eta desmontajin nik eitxot. Bueno, Estepan azekazaz, baina, bueno. Ni numero txiki bat, baina ez dut euki denpora eta nahi kesteko, bale? Egotzuet? Azpertzen bazario june, Ez du laza. Bueno, tituletan da, hau, obligau iztio lan tituleti, Loretxo bat sasi artean. Hau da, lori. Tan... Guzti esplika. Ni joan junta da eta hau da lori sasi hartu. Nik ikesiotenean gotzueti, pixkat interpretako eta halan, da gero guzuek jaro bertzazalik eta halan zuri. Bueno, azten gaia, betxu publikoa, Eta zuen niri hostisa ikezen Ba, lehenengo agerraldia, lehenengo eskena, lehenengo kapitulua. Kaixo, Loretxo. Kaixo, Loretxo. Kaixo, Loretxo. Zer hostia zabiz? Zer batxekertazu berbaitzen? Mikro, ebixe barkatu. Bestera jungo da, etorri. Telon, oztabe azten da. Bai, ni banoio, ja. Azten da, oztabe, bale? Titulu obligauten zaztia, hori pinu dira. Loretxo bat, sasi artean. Azten da, Hemen deko zuen mikro. Txan, kontuz. Ba. Estepan ipin pixkarra berra. Lehenengo agerraldia eta hori kapitulu eta lehenengo zen. Kaixo, Loretxo! Kaixo! Zer modu zaute? Ni ongi. Eta zu? Ni baita ongi. Benetan. Claro. Ez da izango gezurretan.
pertsona batek zelan eukilik edau, ardi baten abotza. Honek ez daukisi imaginazio papez. Akezuak entendidu zuen. Hala ba. Ala bezazari eta honek bata giputxeta bestik ez da egite. Buenos Aires guk edo algorteño. Ez da. Kaixo Loretxo, mikrofono pepardin itxen dabe. Entenditzen zuen, ez? Eta gainera nire izaztiak era en concepto teatro tipo Moliner edo hau. Horizu izana teatro noerren, frantzesa. Molière. Bueno, ridikulu etxen zabixe. Eta haigul gaizen bat edolan ipiniko zuet, batuaz, eta zuek esegik kantu. Zenia izerdi baten na horren beste foko gaz. Loretxo, venga lurra. Baina ez jauzi.